Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, garizuma ospatzean pozez beterik gaude. Eta eskatzen dizugu, jauna, Paskoako sakramentuak bizi ditzagula eta guregan bere eraginkortasunaren poza senti dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseas profetaren liburutik. Zatozte, bihur gaitezen jaunagana. Berak zauritu gaitu eta berak sendatuko gaitu. Berak urratu gaitu eta berak lotuko dizkigu zauriak. Bi egunetan bizi eraziko gaitu. Hirugarrenean piztuko eta haren aurrean biziko gera. Alegindu gaitezen jauna ezagutzen. Egun sentia bezala ziur helduko da. Neguko euria bezala etorriko zaigu. Udaberriko euria lur ondoran etortzen den modura. Zer egingo dut zurekin Efrain, eta zer zurekin Juda. Zure maitasuna goizeko lainoa bezalakoa da. Bat batean kentzen den goizeko intza izaten den gisakoa. Horregatik, zauritu zaituztet profeten bidez. Horregatik, eman dizuet heriotza ahoko hitzez. Nere epaiak argiak dira, eta gogoko dut maitasuna sakrifizioak baino gehiago. Jangoikoaren ezagutzea erreopariak baino. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna. Agertu zure neurri gabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Garai hartan, parabola hau esan zien Jesusek, beren buruak zintzotzat hartzen eta besteak gutxiesten zituzten batzuei. Bi gizon tenplura igo ziren otoitz egitera, bata fariseua eta bestea zergalaria. Fariseuak zutik honela ziarduen otoitzean bere baitan. Ene jainkoa, eskerrak zuri besteak bezelakoa ez naizelako. Lapur, gaizkile edota adulterio gilea. Ez da horko zergalari hori bezelakoa ere. Astean bi bider egiten dut barau eta ondasun guztien hamarrenak ordaintzen ditut. Zergalaria berriz, urrutik editurik, etzen begiak lurretik altxatzera ere ausartzen, baizik eta bular joka ari zen esanez. Ene jainkoa, erruki zaitez pekatari honetaz. Benetan diozuet, azkeneko hau jainkoarekin
pakean itzuli zela etxera. Fariseua berriz ez, zeren eta bere burua goratzen duena, beheratu egingo baitu jainkoak, eta bere burua beheratzen duena goratu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko irakurgaien harira, bi gauza aipatuko dituzke. Lehenengo irakurgaian, Osean zen liburutik entzun dugun irakurgaian, badago esaldi bat ikaragarrizko indarra daukena. Eta esan genezake oso ongi laburbiltzen duena, bai itun zaharretik, gero Jesusek ulertzera eman nahi izan ziguna. Pentsatu beharra daukagu beti, itun zaharra eta itun berria ez direla kontrakoak. Egia da, itun berrian badagola errebelazioaren, esan genezake, ulertzera emateko modu askozaz ere sakonago bat. Eta orduan ikusi ditzazkegu batez ere parametro ezberdin batzuk bezala. Baina ez dira kontrakoak, baizik eta badago jarraipen zuzen bat inolako hausturari gabea, eta Jesusek askotan aipatzen du hori. Eta horregatik gaurko irakurgaian agertzen da esaldi bat, nire ustez oso ongi laburbiltzen duena, Jesusek guri transmititu nahi izan zigun gauzetan importanteenetako bat behintzat. Eta da, jangoikoak errukia, maitasuna nahiago duela edozein sakrifizio baino. Itun zaharrean sakrifizioei ikaragarrizko garrantzia ematen zitzaien, eta baita ere, gure itun berrian sakrifizioak beste modu batera, gaur egun ez dira ahariak edo zekorrak edo arkumeak ez zaizkio jangoikoari eskaintzen, garai hartako mentalidadean hala zen, gaur egun beste modu batera, eta batez ere gure sakrifizio handira importantena meza santua dugu, baina oso beste modu batera. Baina edozein kasutan jangoikoak transmititu nahi izan ziren baita Israel ere kanpoko sakrifizio horiek baino barrutikan sortzen zen intentzioak gehiago balio zuela. Maitasun horrek, erruki horrek, hoixe zela jangoikoak estimatzen zuena. Benetako baraua jangoikoak maite zuena, pobreai jateko zeo zer ematea, edo gaixorik dagoen norbait bisitatzea. Hor dagoela, benetan erruki horrengan, maitasun horrengan argitzen degula benetan jangoikoak guregandik nahi duena. Eta gaurko evangelioan agertzen zaigu baita ere, Jesusek garrantzi handia ematen zion beste errealidade bat. Jesusek ikaragarri estimatzen zuen humiltasuna. Eta modu hortan transmititu nahi izan zien bere apostoluei. Batez ere, soberbia eta handiustea eta besteak baino hobea edo besteak baino gehiago gerala sentitzea holakorik inolaz ere ez du nahi Jesusek. Hau da, hori guregandik uxatzen saiatu behar dugu indar guzikin. Jesusek behin eta berriz errepikatu behar izan ziren bere ikasleei holako errealidadetik alde egiten saiatu beharra daukagula. Horregatik, garbi aski jartzen du tenplu baten farisear bat eta publikano bat. Farisearrak garai hartan fama ona zaukaten, zalaudiko pertsonak ziren, egiten zituzten gauza onak. Jesusek bere astean 2 aldiz barau, bere irabazien 10% ematen zuen, eta farisearrak nahiko aberatsak izaten ziren, horrek esan nahi du diru dezente izango zela, berak ematen zuena, baina horregatik bakarrik ustezun ona zela. Eta okarrena, Jesusek guri transmititu nahi diguna, ustezun besteak baino hobea zela. Eta besteak txarrak zirela, gaiztoak zirela, eta bera ordea ona. Eta hori da guz bat, Jesusek guregan inolaz ere nahi ez duena, arrokeri hori, soberbia hori, inolaz ere. Ez dugu sekulan gure burua beste inoren gainetik jarri behar, ez dugu gure burua, ez dugu pentsatu behar sekulan gu inor, baino hobea geranik. Edozein egoeratan gaudela eta edozein egoeratan daudela bestek. Barrengo errealidadea jangoikoak bakarrik ezagutzen du. Horregatik, arrokeri hortan, soberbia hortan, esaten digu Jesusek, jangoikoaren begietan, otoitzorrek ez zuela halako indarrik izan. Ez zela atsegina izan jangoikoarentzako, azken finean bere buruarengan zentratu hori zegoen. Eta publikanoak ordea fama ikaragarri txarra zeukaten.
lapurrak zirela, bekatariak zirela, pertsona baztertuak zeuden, eta baita ere erromatarrekin kolaboratzaileak oso gaizki ikusiak zeuden. Baina gizon hura sartu zen tenplora humiltasunez, Jangoikoari errukia eskatuz, Jangoikoari barkazioa eskatuz, eta horrek bai balio duela Jangoikoaren begietan. Itunzarretik datorkigu, Jangoikoa nola estimatzen duen bihotz humildua, hori garbi agertzen zaigu, eta Jesusek ejemplu zoragarri honekin, ejemplu argi honekin adierazi nahi izan zigun. Ez, esan ez bezala Parisoak egiten zuen baraua eta limosna txarra zenik, ez hori hona da, baizik eta ze bihotzarekin egin behar dugun. Egiten ditugun gauza onak, beti humiltasun handirekin. Eta gaizki jokatzen dugunean, baita ere humiltasun handirekin Jangoikoari barkazio eskatu. Jangoikoak garbi utzi nahi izan digu, itunzarrean, itunberrian, bera errukitsua dela. Beti barkatzeko prest dagoela. Eta barkatzeko eta erabat aztutzeko guk egiten ditugun gauza txarrak. Eskatzen dugu bada, Jesusi eman dezagula bihotz humil bat, bai Jangoikoaren errukia maite duena, baita besteekin ere errukitsua dena. Eta gure eskariak egingo ditugu. Eskatuko dugu gaurko egun honetan, batez ere ekonomikoki okarren daudenen alde, eta krisialdi honek behar bada haiengan eragin handia eduki dezake. Batez ere eskatuko dugu besteen solidaridadea, baita ere agintariek eta bilaritzatela moduak pertsona guztik aurrera atera ahal izateko. Baita ere kontutan ditugu beti bezala, egunero bezala gaixori daudenak, sentatu daitezen lehenbailen, osasuntsu daudenak, gaixotu ez daitezen, eta denak lehenbailen Jangoikoak indarra eman da, eta aurrera segituta, eta pandemia hau lehenbailen gainditu dadin. Eskar ezaiogun jaunari entzun arren jauna. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jauna, zuk zure graziaz garbitu egiten gaituzu. Egizu modu hortan, modu dinean gerturatu gaitezela zure misteriotara. Eta emaiguzu Eukaristia hau ospatzean zuri benetako aintza emateko gauza izan daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu Jangoiko alguztidun beti ireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjina gandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bere inkatuak
Kristoren izenean datorrena, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko dan zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarran, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esna da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoatan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, iguzu benetako errespetuz, beti miretsi dezagula Eukaristia santua, eta fede sakonez ospa dezagula beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et nostra salve.